Gure esperientzia oso positiboa izan da, egia esan. Ikasleak emozioetaz berba egiten ikustea, euren artean berba egiten ikustea, emozio ezberdinak ondo errekonozitzen da bezanaren emaitza ikustea. Eta gero beraiek, bere egunerokotasunean bizitzen da bezan egoerak, ze emozioak bizitzen da bezan, eta orduan esaten dabe, jo, pues, honek ametzek deitzen otzien, amorrua, edo deitzen otzon, tristura. Horretan baituta geratzen bada emozio bategaz eta ezin bada horretatik urten, guk proposatzen dutzegu ikasleei, beraiek, pizkanaka egitea euren emozioen kutza. Eta batzuk daukate argazkiak, beste batzuk etxera bueltatzen dizun gauzak. Eta emozioen kutza, berak, bizi izaten dauz beste emozio bat, adibidez, segurtasuna, zerk ematen dotzu zuri segurtasuna. Esaten dizula gutxi gora bera, horrela zelan eroa joan etxera, baina noski bakoitza etxera bueltatzeko antidoto ezberdinak dauka.